luzetan, beste guztiak ogian eta, guga haixuok oinutxetan, eguzu. Kabi batzu, gune batzu, bizia iraunduena. Eta guneetarik bat da, ikusten duzuen, Pireneen bi aldetaik, eta bi itsasuen arteko gune hori. Eta hori ez da bakarrik arkeologiak erakutsia, baina biologo zalek. Ikerlari zientifikoek eta biologia zalek ohartu dira, bazela gure genotipian, gure ADN-ean, izaten dira mutazio batzuk. Eta mutazioitaik bat deitzen da mutazio baskon mutazioa. Deitzen da mutazio 5 edo V baskon. Eta hori gertatu da, behaz, duela nunbeitan 15.000 urte gure aruak baino lehenago. Eta Europako jende, gara nahi baita miliar erdi bat jende, eta jarkasik beste miliar erdi bat Ameriketan, badute egun haindako 75 hiru laudenek ekartzen dute mutazio hori. Beraz, ikusten duzu ez gira bakarrik anaiak filosofikoki, genetikoki ere bai, eta ikusiko dugu hizkuntzaz ere bai. Beraz, hori konfirmatua izan da, gero, zomait urteren buruan, zera jakintzu, munduko jakintzu handi guziek konfirmatu izan dute. Beraz, ez da hori hipotesi bat, hori da zientifikoki establitu bat. Orduan, jengiten hizkuntzarat, hasiko gira esplikatzen erroa zer den. Erroa da, badakizu, hitzek baduzte. Zure tesis Gaia. Erro edo sustrai indoeuropearrak ateratzen duzu euskal hizkuntza. Bai. Erroa eta orain. Erroa hemen. Erroa landu egin duena da Emile Benveniste, franko-libandar hizkuntzalari handi bat, dotzena bat liburu iskiatu duena, eta 1915 publikatu zuen bere tesis doktoretzarakoa, eta hartan estudiatzen du erroaren teoria. Erroa zer da? Erroa da hiz baten bihotza. Eta hori iten du, hiz bat behar da ikusi lehen da bizi hiz bat, simplia denez, ala osatuzkoa den. Hitz gutiz gehienak, partikulazki euskaran, osatuzkoak dira. Pitz, konbazioen monosilabikoa da, eta da, bi hiz badira barnean lotuta. Ikusiko dugu gero. Eta orduan, finkatzen du, ogoi horri aldez, ehunka eta ehunka hitz sanskriterazkoak, grekoak, latinekoak, germanikoak, konparatuz, azkenian iten du, erroa, hiz baten erroa da, monosilabikoa. Eta behaz, mono, egan nahi du, bat bakarrik, eta hiru letraz egina, triliter. Eta ordean badira, bi konsonante, eta barruan, e bat edo vokal bat. Eta presentatzen da, hitzen arabera, bi arpigirikin. Batzutan badu hiru letrak, eta hori deitzen da, lema bat, tem bat, eta beste hizkuntz hori eskuadan, hiz guziek kasik lema batekoak dira. Baita mikenierian ere. Eta bigarren arpegia du, barneko bokal hori galduta. Orden, etxemplutzat emain dugu, eskuaraz konparazioa giltz. Giltz, la llave, giltz. Kusten duzu, G-I-L, I bokala, eta gauza bera, grekaz, greziera klasikoz, kleiz, klaviz, klabo, ikusten duzu, kle frantzesez, klabe, eta etc. Eta dena hola. Horrek ja oso arpegitzen du euskara eta Indo-Europa hizkuntzekilako konparaketa. Eta horrek
horrek lezake esplika zendako lehenbiziko ikerlariek eskolari buruz itzu gelditu diren, eta hori eskualdunek hartu dute, evangelioko hitza bezala, eta ezin zela euskara konparatu beste hizkuntzekin. Eta jakina, orduan. Hara hemen, Indo-Europa... Lukazkazina, ez erraizen du ere, ez dakiten zundukanek, konsonante, ez dakiten nola erraizen den, vokale eta konsonante, zaharragoa dela. Erroa eskualduna, zaharrena... Bai, hori ikusten da beste hizkuntzetako erroak landu dira, bemeniz eta beste asko mintzazalek, eta errotzat daukaten monosilabo hori, euskaraz osatuzko hiz bat da. Konbazione, luz, erraiteko luz, lux latinez, eta horta heldu da, lumen, lumière, luzna, eta ez dakitzer, elukubrazio, eta ez dakitzer, eta ez dakitzer, eta hartu dute raiz, erro, leux, L-E-U-K-S, leux, eta da eluzki da. Ikusten duzu, Elios da eki begi ingurukaria da, ikusten duzu, representazioa nola den egina, irudimena. Eta horrean, hola ikusten da, biziki anitz erro Indo-Europar, konsideratiak dienak erro, monosilabakoak, eskuaraz, bi hitzez egindakoak dira. Orduan, Indo-Europar hizkuntzak dira, ikusten duzuna, latin mundukoak, ikusten duzu Espainia, Frantzia, Rumania, Italia eta horiek. Gero, aleman mundukoak ikusten duzu Alemania eta Inglaterra parte bat, eta zeltikoak han eskuinean, eta eskandinaviakoak, eta ikusten duzu eslavikoen grupa, eta gero greko mundua, eta greko mundua, gero bada Iran, Irak, eta Iraken diren poblazione batzuan gutiz irandarrak, eta gero bada Indietan, Birmaniako mugadaino, heldu eta Malagatik edo Gibraltaretik eta Indoneziako mugadaino, badira, eta mundian 3 miliar jende, mintzo diuztenak, hizkuntzak, elgarren artean senide direnak. Eta batzuk estonatzen dira, senide intzutia. Ordean, senidiak ara, ikusten duzu, konparazione, ilea erraiteko, lana. Bizkaian erten dute ule, guk iparaldean erten dugu ile. Ikusten duzu, lana, badela, latinian, eta huaiko hizkuntzan lehen, lana, ikusten duzu, grezian lehenos, eta han ikusten da, ulaka. Hua, sanskritera ikusten duzie, zoman 1000 kilometro. Ordean, fenomeno hori saiatu dira, hizkuntzalariak esplikatzen nolaz diren senide. Hori da interrogazio handiena, nolaz dira senide. Orduan, alemanak izan dira, gehienik laniana izan direnak, antxino 100 urtez, bakarrak izan dira, aleman ekipak eta eskandinaviatarrak, eta hein asmakizunean zen erromanuen modela. Populazio txipi bat, gudukaria, gaiztua, eta egiten du imperio handi bat muntatzen du, eta bere hizkuntza sakatzen du denetan, eta bere imperioa leherin duelarik, 7-8 urte iraun onduan, imperioa leherin duelarik, sortu dira latinain uniak, espainola, italianoa, frantsesa, eta horra. Eta horrek ilan egin dute, ze gertatu da noiz behit, Europan, izan da populu gudukari bat, geniala, eta bere hizkuntza irabazi beste populu guztiak menperatu dituena, eta bere hizkuntza sagarazi dituena, edo bere hizkuntzak, ezik, kontu zibili, euskaldunak. Ezen Humboldt batek eta Xuxar batek eta ez zuten, saiatu ziren eskorain ikasten, ez zuten fitxik ulertu. Ezen ezpitziuzten beren eskema mentalak prest ulertzeko ergatiboa eta horiek zer diren. Eta linguistikak bere osotasunean etzen gaurko henean. Gioztik, Humboldt eta Xuxar ez gioztik, beste gauza frango ikasi dute linguistek. Konparazioen Europako hizkuntza horiek denek, ergatiboa bazutela, herrestoak gelditzen dira, gaur frantsesian ere badira ono herrestezo behit, eta bada, konparazioen Georges edo Jacques
iskatzen dira S batekin, jakez. S hori da guk duna nekazariak, behiak, gizonak, pluralian gizonek, hori da ergatiboain erresto oraindik bizi direnak. Milenioak eman dituena galtzen beste hizkuntzetan. Bueno, dena den, pentsatzen zuten populu hori, organizatzale hori, irabazle hori, beren arbasoan bezik etzela izaitena. Eta Ariandarren mitoa sortu dute, eta gehiago dena beren arkeologuek uste izan dute probak harrapatzen zituela. Dena gaur egun badakigu, dena erori da errautzez egin kastillo bat bezala lurrerat. Etziren zientifikoki seguruak beren probak. Ordean, ikusten duzu, ule sekatu da, ule horren beste formak. Ikusten duzu, ule egan nahi du, behaz, piriak, ile piriak, berez deia, eta ez dira vriliat, tiruritia, ziruria iten dute. Eta gehiago dena, gero, ile hori baliatzen da, trabelaz edo kokaz hariak egiteko. Behaz, horrek egan nahi du, inguratu. Ordean, benvenistek bazituen eskuarazkoak kondatu gabe, zen hor bada gauzat, sekulan linguista handiek ez dute beren materialian hartu. Bai, bada ere biloa. Biloa baduzu, pilum latinez. Ez da komplikatia, harrapatu duzu beti. Erro bera harrapatzen duzu. Hori du, kusten duzu, itzul hori bi hitzezina da. Itz hori da atz. Atzerat, hola. Bon. Iraul, kusten duzu, badu aurrizki bat, iraul eran nahi du, lurra itzuligatu. Iraultza, revoluzion, etc. Alors, bai, vuelta. Elge, hori polita da. Elge amikuzen eta xuberon egiten da, eta lantzen den lurra. Guai hartuen nakota egin direna. Itzulikatzen den lurra. Kusten duzu, uel hori, da bakarrik. Eta ge hori, geografia, horitan ikusten duzu, ge da lurra. Eskoraz baduzu, gaia, erteko. Ge, gaia, materia prima. Erroa ere, inglesa eta alemana da, eta ez latinez. Bai. Ez lang romana. Ara. Ordean baduzu beste formatzu, hola da, zera el molino, eta dera holanak. Bai, ordean, eki, begi ezten dugula, garen nahi du, los dos ojos, dual da. Ordean, begi, eki hori harrapatzen duzu. Itzala da, kopurua, zonbat eleki baden, horta geldu denik. Ekitik baduzu, ikasitan baduzu hori, ikustatetan baduzu, jakinen baduzu hori, kusten duzu, konparazione, guai dela 2400 urte, itzali den hizkuntza bat hititera. Bigerra mundialen artean da establitu Indo-Europara zela. Eta ikusi izan dut, zen jakin dut gauza, ikusi dut alako. Horren, beti ikusiko da, begi ideia hori. Kusten duzu, xarta aurrizki bat, eta eki egaldia du, egan nahi du, hititeraz egan nahi zuen jakin. 2400 urte itzalia dela, baina tekstuak baditugu. Orduan, ikusten duzu, urrunago, indietan, ikzarte ikusi du, ikusten duzu, behaz dia eskuarazon bat hiz baden, eta ono ez ditu denak horrezari, baina ez ziuste komplikatuko, ekin, facere, feki, latinez, beti eki da. Bueno, kar, hori, karbe eta harria gana idu. Eta harria eta gogora. Ordean, historiaen, zendako den simino hori da simino handa bat, simino ama, simino eme bat. Hil berri dena, berruita sortziok eta. Hori amerikano famili batek, umetan hartuta, erakutsi zion elkor mutuen komunikatzeko manera, gestuz. Berreun, 2000 sino ikasi zituen.
eta egun batez emaiten dagote bizkotxa gogor bat, oso gogorra. Eta horrendako etzien, eta bizkotxa gogorrain erraiteko etzien gesturik. Ordean egin zuen, harri bizkotxa. Harri dako bazien txinua, jantzien, bizkotxa hori bazakien, harri bizkotxa. Erteko hitzak analogiaz eta zera eragoitiz, metatezaz, metaforoz egiten dira hitzak. Erten duzulaik, ke burro, no egiten dako erten duzulaik. Ez du eran nahi, astua dela, bi beharritako eta bustan motza dela, astua. Eran nahi du, zozo bat dela. Gauza hori gertatzen da, 1011 aldiz hitzekin. Ordean, ikusten duzu, kor hori denetan atzemaiten da. Atzemaiten duzu hemen kor gogor eta azkar taulakotan. Atzemaiten duzu sanskrite da, indietakoan, kara, kara, gogor, dotua. Grezierako ker, karadra eran nahi du ondarrobia, harriz, ondarrobia bada herri bat, iparaldean, juntan dena, luzaideikin, eta dena lekia, toponimia, lekia da, harri gune bat da, mendiain, alpeka gune batean, glaziazionen denboran harriak gelditiak. Eta horrean, ker hori ikusten duzu konparazione, eman du, kusiko du gero, kaverna, karbe eta hori guziak. Ordan, hori atzemaiten da denetan. Beste zet bat, erroa, akulia, bada, eta idiekilan lanean ari zielaik, makila, xista pontean, xista batetkin, akulia, eta hemengo hortz hori, da, hagina, eta bada, hakina, arbola pinoki bat, if, frantzusez deitzen dena, nolazten da erderaz hori, lif, ez dakit. Puntu xorrotxa dena, horrean, kusten duzie, eskolaz bada akauna, da jabalina. Bada akulu, eguia, akan da mamutza bat hausigitzen duena, eta bada beste zer bat, isto, aitz, hori bada behaz hemen, eta bada aitz lantuak. Ordean, aitzetik baduzke, konparazione, esten erliain estena azistatzen zuela, eta anglesez bauzu Stonenberg, eta ikusten duzie, ordean, isto eskuadaz, erren nahi du fletxa, eta aitzetik, eta ordean, ikusten duzu, greziaz, oiztoz, akaina akulu, eta akon, hizberak dira, kasi, hizberak dira. Ordean, sanskriteraz, ka hori ez bilakatzen mita, hori fonetikako legiak hortako irizigarri neke da eskuara antrenatia ezten estudianteari esplikatzea. Zen, hiz bakotxian bat dituzu esplikazioneak behar dira eman soinuak nola aldatzen diren, bai? Bai, aitz. Kompaz, aizkora eta oitan denetan, aizturrak eta oitan. Bai, rox, gauza bera da. Nik harria egiten du, baina egiten alda, harroka. Potza. Eta, nola? Piedra, kompazioen, enez sorterrian, ez denen zubin, gure baserritik ondon noan bada, aiz, mundaiz, eta bada Donostin, mundaiz hori zer da mendian da, ordoki bat, eta iskina batean bada, zorroztari, guaiko euskara modernoan, deitzen dugu zorroztari, bi harroka badira, punta zorrotzekin, zorroztari dago da, mundaiz, eta bada beti ez deren zubin, bertan, zen herria errepublika bat da, bera, mendien artean, bada mendi bat, dena da masifo harroka bat, izena du munuz harri. Eta baduzu herrikipi bat, ostibarren, munuze. Eta ordean, bonos, grekoz,
la collina, ikusten duzu, bonos. Eta mons, montiz, urte geldu da. Ikusten duzu nola urrundiak diren. Ezen, mundaitz edo munuzari ikusten duzu zer nahi den. Muno, egan nahi du, handere baten bularra. Ikusten duzu, muñua, urte geldu da, bularra eta beste gauza batzu ditzen dira muñuak, handerearenak. Eta orduan, eta muno, eta harri, ikusten duzu, mons, montiz, deia, tronkatia da. Bonoz, ez dakite esplikatzen, erten dute bakarrik gauzak tekstotan egan nahi du, kolina. Ez dira urrunago joiten. Eta gauza, horrez baiatzea, haitz, edo da, Hasan, zazpiteraz, Hasanetik, eta haiztik, egin dira, aiez. Erdatibez, Aez. Aiz, da, erak. Bronzea. Orduan beste hiz batzu konparazione. Eta Orduan, nik ukan ditudan erasleak 60 urteak jota, ibili bainez berriz unibertsitatean. Eta behaz izan ditut, iparaldean diren erakasle linguistak oro. Eta han, bat bada, ez dut bere izena hemen errain, bizi bita orain dikan, eta jaun handi bat da, bestalde, eta harek erdietzuen derivazio nominala eskuaraz esklusivamente sufixal. Beraz, aurrizkirik gabia. Eta aurrizkiak ikusten duzu, zapalaz bada, zapatu, zabal, baduzu, eta holakoak. Ordean, za hori zer da, baduzu ezagun. Ezagutu, za. Za da, greko klasikoak, behaz gure arua bano, 500 urte lehenogoak, eta Homeroen kasian 800 urte lehenogoak, bada diafan, eta erteko. Egan nahi du, zeharka, dia. Bada, 52 eskualki, mintzaki, greko klasikoak utzi dauzkunak. Eta baino bada Lesbosko hirian, eta eolian iten zutena, dia, za erten zuten. Dia gusten duzu, fonotoikoki, dia eta za arras urbilak dira. Orduan, eskuarak, zapalatz, gusten duzu, dia, eta geho, zera apalatzak jistian sartzen mita, usuan tatzen miteko funtsian, saretako, hizteko, iriziko teknika, horren gainean finkatia da, ezen irizlariak guzten du paleta xuri bat erortzen, hola, eta heldu dien urtzuek usteute beste urtzua dela ikusia duena zapalatza, eta horrean instintoz, urrantzen dira lurrerat. Eta hementik beste batek usten dako, eta hori biziki importanta da, taimin, tenoria, zoin tenorez behar dien, ez du goitxe behar, ez du berandegui behar, eta horrean, horre guztiekin urtzuak berriz, hola iten dute, han besteat egiten dako, ondarrean, ibarrari gora, heldu dira, lurrain arrasetik heldu dira, 100 kilometro orduko eginez, eta han, xariak erortzen zezke. Eta horrengatik, eta teknika pikoan da, jale badira tropain parte bat, harrapatzen duena, ahala atzemiten duena, goiti goiteko, zera, lumak utziz, lumak erortzen utziz, eta gixarruak hantik pasatu dira Espainia buruz, zera, badira ono tirariak, berdin, 10 edo 15 tirari zanpatzen dituzten, egizazu. Beraz, zapalatz, hori da, flakoniain izenetai bat. Zapatu, eran nahi du, gainean ibili, batein, grekoz, baino, eran nahi du, je marche, estoy marchando. Baino da, ganda. Kusten duzu fonetikoki, eskuaraz harrapatuko da, hiz baten berain ingurian, 3, 4 edo 5 fonetika diferent. Iduridu, zera, kolekzione bat. Iduridu eskuarak batzuk erten dute, Lafitte gramatikalaria, frantses iparaldeko gramatikalaria, erten zuen
ba eskola zertazina da, brika-brak bat da. Ezen ohartu eitzen, forma grekoan, edo sanskritian, edo alemanian, edo zirenak, hitz bedian ingurian bazirela. Horrean, esplikazioak emaiteko nolaz den hori beste gauza bat. Ara, begi, egan nahi du, bi eki, bi behatz, belaun, belari, dual bat da Zahara, bada Rusuan, bazen Greka Zaharian, Latinian ere, frantzesak galdu du, bena, eskuaran badira errestuak. Beste gauza bat bada, ez den jakin behar duzuena, gure 2019 garen urteuntako Euskaran, badira errestuak, guai galdia dugun gramatika fosildu batzuin errestuak badira. Partikulazki, sintaxian, baina sintaxian baino gehiago badira morfologian. Konpazune, guai erreten dugu mendi B, etxa B, erran nahi dita B hori, B ereko, erran nahi du, hori izartzen da onduan. Eta izan da denbora, erten zena, B her. Kusten duzu? Guai atz, erran itake atz, ker atz, erran nahi baita, ker, erran nahi lur atzean, eta noiz baita ertzen zen, atz, ker, eman du, ezker, badakizie, sineste zaharretan, argi, iruzki sortziari soiten duzutelaik, ezkerrian iparra da, eta pentsatzen zuten, ipar hori, gauaz iruzkia horren azpian egoiten zela. Ezker kusten duzu nola inaden. Beraz hori da morfologia fosildu baten errestua. Eta horako asko badira. Beher, konparazione, beher, eman du latinet, in, fer. Beherin, xurotarez, beheren, en, nar hori, latinak ezagri du preposizio, in, ferus, fer ez dute esplikatzen. Hizkuntzalari, fer, janda, bada, zilaba bat, jandena. Ordean, hola, eta ordean. Ez, hori zek. Ordean, gramatikaz izbat, segitzen algin nuke hiztegiaikin, badira ez egun edo berregun, milaka hitzak dira, denak dira berdinak. Erroberak eta gehiago dena errotik egin eraikuntza gisa berian egina dena. Eskuaraz bezala, haintzineko agirrein lanez hitz egin den bezala, hori xuxen da hori. Ordean, gramatika zerteko, lehenbiziko Humboldt eta Xuxarta hori hartu ziren, eskuarak bazuela, denik deklinabideak bazituela, erten duzulaik, aita, aitaren, aitatzat, aitaganat, aitatik, ikusten duzu, kode bat bada, deklinazioniak, bintzatzean hitzak zer betekizun duen ulertarazteko. Orduan, eskuarak badu, frantzesez erraiten da, edo espainolez, per, edo papa. Papa et malade, está enfermo, edo papa ha matado la liebre, edo ez dut zoin. Aldiz, eskuaraz errain duzu, aita gaixo da, aitak gotzua atzeman du, edo aitak hartua erein du. Ordean, hori ez zuten ezagutzen. Ez zuten ezagutzen edo, ez zuten oraino ezagutzen. Eta eskuaran zuten, eta ordean horrekin beraikin iten zuten, zer duk iztegi, eta mintzaire hau zer du, zitu niune holako jokorik. Eta holako batekin beraikin, alde batetik, eta bestetik ikusi duzie giltz, kleiz iten dela, garatu, eskuaraz emaindu graduz latinez, eta hola, ikusten duzu dena hola ina da, kurle, kurle, krux inen dute. Dena hola da, ja, kasik egun haindako egun, eskuaraz erro osu hautenak, erro bera, tinkatuik dute, ezin, eta konparazione, ezin, hori izan da beste misterio bat. Horrekin pasatu dira, ondondotik pasatu dira, gauzak nahiko simple zirelak, ezagutuz gioztik,
fizela ezagutuz joztik, gero bera heldu zauzu, behin hori ikusi joztik, behala iten duzu korrespondentziak beste hizkuntzekin. Hola iten ditut, nik hola iten ditut. Orduan, guai, atzizkiak. Orduan, aipatu ditugu aurrizki zonbeit, bada gehiago, erten duzulaik aurkeztu, egan nahi du presentar, ordean heldu da aur denek badakigu zer den, antzinean ezagri, eta aurkeztu, da keztu heldu da latin verba batetaik, gero, gezi, gestuz, gestum, egan nahi du ereman. Eta ordean, ez dakiten utik heldu da. Eta ez da erten, bitxi da, eta hori hitz hori latinian zaharra da, baina ez da atzemeiten beste inongo Indo-Europaretan horren esplikazionei. Da gertu, da hori, hortzegun, ostegun, bertze, beste iten duzu. Erre eta ese, zera dira, permutatzen dira. Ordean, aurkeztu da, aintzinerat edeman, aintzinerat ekarri. Da, eta gestu hori nuntik heldu da, bada, eroan, ikusten duzu, era, joan, tatai. Zera, porte. Nola egiten da porte espainol? Porte espainol. Llevar. Gio bauzu, bada, era joan, edo, joan erazi. Ezartzen alda, aintzinetik edo ondotik. Bauzu, gan. Lapor dinterten dut eta badala askoen dikzionarian, goan, joanen dako bada goan. Goan erazi, edo eragoan, eta zera metatezatekin, geroan izan da, protobazk batean, ez da markatiak, goaiko dikzionarietan ez da, geroan, eta geroanetik latinak egin du, gero, porte, eta ordean, gero, gestuz, ordean, aurkeztu, gusten duzie, nuntik eta nola inantien hitza. Ordean, hastemazira hitzak hola hartu, eta aurkezturi nahi badako zu harrapatu, beste hizkuntzetan zerbait, mota bera, denbora galduko zu, ez duzu fitxikatzen nahi. Horrek iduridu, xakur. Iten duzu, xakur, bada, ez dut izendatuko, frantses linguista bat, eskualari interesatu dena. Hortako feliz, zorionak merezi ditu, hortako. Ordean, xakur, sekatu da, Ienizei eta ez dakit nun, eta ketxuan eta ez dakit nun, Korean eta entxatu da jakiten, harrapatuko zugenez, koiotiain edo, otsuain edo, aseriain edo, izen bat, zakur, zekur edo gintzua. Gixarru ebehartzuen ikusi lehenik, xakur, eta eskuaraz nola inazen, bada eskuaraz badira bi gauza, bi forma behia erraiteko. Bada horra, iz horra, hartzan horra. Nahi du, zaintzalia, horra. Bada, grekaz bauzu, ouroz, oiko ouroz, etxe zaintzalia. Bauzu, sanskriteraz, bauzu, pasuz horra. Pasuz, bazka da, telemiten den aberen zaintzalia, bazketako zaindaria. Eta ordean, etxakur da, etxeko hor. Bada, hori ditzen da, aferrez bat. Nahi beta, hasierako silaba, lupertu da. Ordean, hor dira, hola esplikatzen dira, zepoak, badira dotzena zepo mota, desformatzen dutena, eta ez batuzu hori guztiak ezautzen, denbora galtzen hariko zira, ez zu sekula harrapatuko forma berekoa, behartzu hitza lehenik, aldi guziz hitza behartzu zapartatu, behar da puskatu, ikusi behar da lehenik, hipotesiaz, eta gero ibiliz beste hizkuntzetan, ikusiko duzu hitza, osatuzko hitza dela. Somitaldiz, ardura bi, somitaldiz hiru hitz izaiten aldira, juntatiak elgarrekin, eta prononzatia izbakar, guretako. Ordean, hemen guai atzizkiak. Atzizkiak, usten duzu, bada gaztetasuna, usten duzu lai. Gaztetasunak banera bila, einara baniz bezala. Gaztetasunak. Zahartzarua erten dugu, baina zahartasuna erten alda. Edertasuna, andre guzien dutena, edertasuna. Hor, bauzu grekaz, zune hori, tar hori, bada, edertarzuna, laportarez, guk hori galtzen dugu, ordean, edera kalo zerten da grekaz, erteko manera bat dute, bada beste ere, kalozune, nahi du, edertasun, haur,
bada, kouros grekaz, koure andre gaztia, andere gaztia, haurtasun, kourosune, gaztetasun, kauroz, eta gero beste atzizki bat, ki, ederki, tipiki, astoki, umeki, gizatxarki, ki hori, oso komplexua da hitza. Irekitzen aldabana ez gira hortan hasiko komplikatu liteke. Hori atzemaiten duzu, grekan polakiz, pola anitz, eta ordean, bat duzu, ordean, ertena euskarak ez duela, zera, markatzen generuak. Eta interesgarria da erranez, hitzak euskaditik etortzen direnak. Kauter. Kauter. Ez ziren hori baina, hori dira. Argi, guaiztean entzun da beste arte. Argi da, da sua. Argi eran nahi du suaren gunea, eran nahi du simista, zegoenike. Zera relampago, simista, argi. Eta gero ikusten duzu, argiro beste atzizki batekin, bi atzizki badira behazor, argiro, eran nahi du garbiki, klarki. Eta arki, eran nahi du distira, zera sanskriteraz, argoz, eran nahi du grekaz, hortik heldu da argumento, eta eran nahi du argitzia, guai iruzkini erten du nahi dako, arguroz distiratsua, ordean, argoz, hortak heldu da argentum, zera sosain zilarrain izena. Koloretan. Zoin interesgarria den gorputz. Gorputz, ez du corpus corporis latinez badakite zer eran nahi duen, baina ez dakite hitzain gorputzaz zertazina den, nuntik heldu den. Eta errain dakute dener, eskual erakaslek, eni beti, corpus del latin. Claro, aldiz da, gor, erran nahi du, gorritik heldu da. Eta gorri da, iten duzulai, keiro, erran nahi du, moztu, egurra, komparazione. Iten ze kolore da, iten duzulai labana kolpe bat eskian, odolak, horta heldu da gorri. Kusten duzu nuntik heldu den. Eta ordean, gor da, gorbutzain izen bat da, larruarena eta buluzik den jen, buluz gorri fontxan iparaldean egiten du. Ordean, putz da, gorputz, doan putz buhaztu, baizten erran duena, gorputz erran nahi du, hatsa duena erran nahi du, gorputz hasduna, erran nahi du, gorputz bizia. Uaiko eskola modernian, gorputzak erran nahi du, kadaber erran nahi du. Aizpe, ikusia dugu hori, aizpe, guaiztian ikusi du, interesanta dena da, karbe, erten duzula, karbe, denek badakiu zer den, karbe, erran nahi du, abri sur roche, abrigo, bajo, roka, karbe, eta bauzu, karberen, posesiboa, karberen, karbereko, karberena, eta latina gindu, metateza polit bat, kaverna, ez da asmakizun bat, gauza bera indako forma berak. Metateza bat goiti behiti. Putarrizo, hori badakite zer nahi dien, ostikoa emaitea gehilat, behorrek eta ordean, da ez dakite grekako linguista zalek, xantrenek, ez dakite zer nahi dien. Eta eskualaz bada, putara, ostikoa atzerat, da put hori, da put da, pus, pie, pat, la pat, eta ar, eta aur, forma beretik heldu da, aur, nahi du, aurrean egina den gauza bat, egun bano lehenago egina den gauza bat, behaz, iragana erran nahi du. Baina aurreak erran nahi du ere, aintzinean, kontestuain arabera, erran dezake aintzinean, eta erran dezake atzean. Ordean, putarrizo, kusten duzien nola ina den, nuntik heldu den, hitza. Badira, jinkoadak izomak, aste guziz bada bat intzuten profesor izan dutana, gainera dene tesian aintzindari nuena, zuzendari nuena, adiskidia da, ez dut bere izena errain, eta aste guziz badu ebankizun bat,
Xuberoko botzean, esplikatzen duena, latinetik mailegatu, eskorak mailegatu, ordean, Madrileko hizkuntzalarien arabera, eskorain egunetik latanoia, latinetik artea da. Saluik latinetik arteak dira da, baina latin hitz hori lantia da, ekipak aritu dira. Ordean bauzu, hamekata laurden hitz, latin, sekatiak direnak antigementik, sin etimologia. Baina emain dutzen, konparazione aski, denek errain dute, heldu dela, bastante, haze, frantzesetik. Ordean bauzu, eskolaz, age, erran nahi du tripabete, eta erran nahi du ere, psikologikoki, agianize, hire joko zarez. Nahikoa diat, erteko, age. Eta hori grekak badu, eta eskola gauza bera. Ordean, bauzu aski, hoti beretik heldu dena, eta, hau, agas beste bat da, oraino, eta da, age hori heldu da, hiz bat erran nahi duena, jan erran nahi duena. Azai, grekaz, heldu da, amena, horrek badu, amenai erran nahi du, komer. Eta hitzeko fagein bada beste hitzik ere, bada broziz eta beste hitz frango, bada amenai erran nahi du, eta bada ziflante bat eroria, azmenai. Ordean, ziflante hori atzemiten duzu, jan ideia indako, eskolaz hasi erten duzu. Eta estia, erten duzu, hori ere polita da, estia. Estia da, aditz bat, partizipua, iraganeko partizipuan dena estia. Eta grekaz, erran nahi du behaz badakizia denek, estia zer den. Eta grekaz, estio, erran nahi du, yo estoy comiendo, yo como, erteko. Gorrail, koloretan egoiteko gorrail. Ordean, eta korralion bada, itxas belar bizidun bat, korral, nola egiten espainolez, ez dakit. Ordean, denek errain dautzute, gorrail, hantik heldu da, saluik joiten zira korralionien gainean lan eginduten mintzalarien lanen ikusterat, eta ez dakite esplikatzen, ez dakite zer den. Ordean, korra, neska, alaba, aloz, jalos, itxasuain alaba. Xutik joiteko etimologia da. Ordean, gorrail da, koloretik heldu da, gorritik heldu da, korrail, xuhail, berdail, ertemeita. Bazen, zaude horian olehen obertzen. Bazindien, lurra inguratzen, lurra zela ingurukaari iruzkiain itzolian, eta galditzakoten orduko inkizizioek, eta ukatu ezitzen, eta prestatia zakoten testoa gezurra errantzuela. Eta beste erraziko bitzuten, eta ezpitu noeok nahi erre egizan. Sinatzean erran, baita alta itzul inguruka dabila. Ezen orduko jakinduriain arabera, astokeri izigarria zen, hak erraiten ziena ezen. Han orduko ziuzten tresneriaikin, ez zuten bururat ez zitzen jiten al, etzela iruzkia inguruka, lurrain ingurian ibiltzen, pentsatzen zuten. Ordean, guai guretako gauza bertsia gertatzen da, zera hanbestetara sartiaute linguistek eta teksto guziek, eta egun eta berroita hamar urte honetan, eskuara izolatia dela, aislatua dela, ez duela fitxik ikusteko, monolito bat dela, zerutik eroritako bat dela, misteriozko hizkuntza bat dela, eta eskualdunak hortan dira, eta eskual linguistak lehenak harteko. Zera da, ahulkeria bat denak gira, uste dugu matxote batzu gauz izugarrizkoak girela, eta ondarean matxote oso humilak gira, matxote txipiak gira. ¿Galdera den bat?